Bueno, ni hasiko naiz elikagai bat aipatuz espirituarena, txakolina. Osea, espirituarena eta oso neurri txikian ere elikagaia da txakolina, ez da, baina hau etorri zait burura, ze ikusi dut, hauna sartzean, hemen gaudela txakolinaren ibilbidean, ipintzen du horbean, Laudio dela txakolinaren ibilbidean. Claro, Araban txakolina bakarrik egin daiteke Aiara aldean, hau da, Kantaurira isuritzen duen Arabako partean. Beste Araba guztian, geografikoki eta geologikoki, klimatikoki, ez daude baldintzak txakolina egiteko, ez da? Gipuzkoan txakolina egiten da oso esparru mugatuan, eta Bizkaian, orain dela 15 urtetik ona, egin daiteke Bizkaia osoan txakolina, lehen ere ez, lehen bakarrik egin zitekeen, denominazioaren pean, historikoki dokumentatuta, txakolina produitzen zela, dokumentatuta zegoen herrietan Javi goratuko da horretaz, ni baino hobeto, ez da? Orain Bizkaian, Otxandion izan ezik, Otxandio geografikoki Araba delako, egin daiteke txakolina. Eta orain dela pare bat urte egon zen, edo urte bete, kriston polemika, Burgoseko iparraldean, eta normalmente deitzen duguna enklabe Kantabro en territorio histórico Bizkaia, Villaverde de Trucío zen, txakolina egiten zutelako batzuk. Eta egon zen kriston, ez dakit, oldarraldi nazionalista, aber zeintzu ziren horiek eta nola pentsa zitekeen Burgosen txakolina egin zitekenik eta horren kontra borrokatu behar zela eta bar. Eta orduan publikoki izan nuen nunbaiten eta horregatik errepikatzen dut, inkluso provokazio bat izan daiteke, ez da, baina eta zergatik ez? Zergatik hori ez da onuragarria Euskal Herriarentzako. Nik hor Burgoseko iparraldean herri txiki gehienak despopularizatu dira, jendea Bizkaira joan delako bizi izaten, Bilbo metropolitanora. Eta orain batzuk bueltatu dirara, batez be gazteak. Hor, ilegalizazioaren garai latzenetan, Burgoseko iparraldeko herri txiki batzuetan, herri batasunako alkateak zeuden. Ez herri batasunaren izenean aurkeztuta, baina zen jendea, Barakaldon, Basaurin, edo hortik jaio izan direnak, gurasoak Burgosetik alde eginda, eta gero bueltatu direnak ara bizitzera. Eta han alkate izaten dira askotan, edo zinegotzi, edo herri txiki horietan. Eurek politikoki, ideologikoki, lan egiten dute Bizkaian, LAFen sindikatuta daude, eta hori, herri batasunako ziren adibidez, eta egongo ziren beste batzuk PNV-koak, edo dena delakoak. Hau da, provokatiboki esateko, zergatik momentu batean Euskal Estatu hori lortzen badugu, igual Burgoseko iparraldeak esaten du eurek Euskal Herri esan nahi dutela. Hospitalera, Bizkaira doaz. Ikastera eta, kasu askotan, bere bai, depende zer ikasi behar duten. Oroar konsumitzera eta saltzera be, Bizkaira doaz. Pues igual interesatzen zaie, zergatik jarri behar gara hain temati ezin dutelare, igual txakolina egiteagatik interesatzen zaie Euskal Merkatura hobeto heltzeko, ez da? Hau da, gaur egungo gizartean, ia esparru importante guztiak joera daukagu pentsatzeko beti, hau da, pentsatzeko eta irudikatzeko eta espresatzeko flujoetan, ekonomia flujoetan mugitzen da, gobernantza politiko modernoa flujoetan mugitzen da, estatuak jadanik ez dira ere hain estankoak, flujo politikoen eta boterearen flujoen antxokiak dira, kultura ere flujoen pentsatzen dugu, baina gero gaur goizean hemen egon gara buelta eta buelta horrekin, obsesionatzen gara flujoak mozten dituen marra lodi batekin. Ze marra hori gutxi gora bera da zirkularra, edo nolabait bere baitan itzi behar den marra bada, estatuaren mugarena, eta orduan horrekin, hori batzutan obsesionatzen gara, gure kasuan, marrazki honekin. Baina inkluso txarto marrazten dugu, orain mundu guztia dauka GPS, baina segitzen dugu, iparraldea hitz egiten, naiz eta jakin beharko genuken, Euskal Herriko ipar puntua Matxitxako dela. Bakio eta Bermeo artean dagoen lurmutur hori da iparren daukagun puntua. Eta iparraldekoek ere esaten dute iparralde zer remedio. Hau da, danon artean ulertzeko, binot.
mapa hau txarto marrazten dugu, Espainiako mapa txarto marraztuta dagoelako, hau da, Kantauri kostaldea lerro zuzen badelako, eta ez da horrela geografikoki. Baina, bueno, sin más, hori da detaietxo bat, baina esan dut, hori, marra, txarto marraztutako marra batzuekin askotan obsesionatzen garela, eta nola hemen, asuntoa da, motxila bete behar dugula, esan du Iñakik, nik pensatzen dut, igual, ere aurreikuspenez ustu behar dugula motxila, eta behar duguna kargatu, eta beste guztia, horregatik hasi naiz alde honetatik, ezta? Ze marra horiekin zer gertatzen da? Oskarrek eman du, ez dakizen bat, estatuko puru dagoela munduan. 200. Baina 200 horietatik zenbat konsideratzen dira, borti dago beste zerrenda bat ere, porrot egindako estatuak, failiz estaiz, estados fallidos. Afrikako gehienak, por cierto, gogoratu nola dauden marraztuta Afrikako estatuen marrak, praktikamente gehienak estatu porrotak dira. Espainiar estatua, segurazki, porrot egindako estatua da, edo gutxi faltatzen zaio. Eta, nolabait, arrazoiak bilatzean, igual, pensatu behar dugu ere, baina zuzen ere, marra horiekin obsesionatu direlako, azkenean, porrot egin dutela, leku guztietatik, ezta? Vale, bueno, pues orain etorretzen naiz gure gaiara, nola baizen hori lurralde antolakuntza, ezta? Baina ni ustez hori liburuan badago Alberto Friasen artikulu bat, oso eredugarria dena zentzurretan, esplikatzen du zer den lurralde antolakuntza, zenolako ahalmenak dituen, zenolako posibilitatea, zenolako trabak bebai, eta azkenean konklusioa berea logikoa da, eta nik erabat partekatzen dut. Ezin da lurralde antolakuntzarik egin, ez badaukazu estatuaren nolabait lanabeza hori egiteko. Problema da, hori, gaur egun lurralde antolakuntza egiterik dagoen, komeni den, edo nola flusuen espazio horretan, nola benetan antolatzen den lurraldea, ezta? Eta hor badago, nolabait, polemika azar bat, geografo eta soziologoen artean, batez be urbanismoari buruz eta dedikatzen direnak, hor egongo litzateke ikuspegi bat, batez be gaur egun David Harvey geografo marxistak planteatzen duena, ez da, hau da, nola egiten da hiria, nola egiten da lurraldea, hori kapitalak egiten du, kapitalaren flujoak esplikatzen du, esplikatzen da non eraikitzen den, non deseraikitzen den, berriro eraikitzeko, beti ere kapitalaren fluxuaren fluxua mantentzeko, hori da kapitalaren sekretu, ez da, kapitala beti egon behar da inbertitzen, diru irabazten, eta zera. Eta gero dago bestalde batetik, beste ikuspegi bat, Kastelsena, berak esaten du, hiria jendeak egiten duela. Jendea, gizarte mugimenduek, borrokek, horiek egiten dutela azkenean, hiria zelangoa den. Errealitatean, bi ikuspegiak osagarriak dira. Harveyren azken obra, azkenean berak esaten du ere nolabait, hiriak jendeak egiten duela, ezta? Hemen Euskal Herrian konstatatu dezakeguna da, azken urte hauetan, lurralde antolakuntzaren inguruan egon diren borroka guztiak, izan direla borroka erreaktiboak, izan direla borroka lokalak, izan dira lurratik egin diren borrokak. Egon dira saio asko, mugimendu askoren aldetik nolabait lurralde antolakuntzari buruz pentsatzeko eta politika alternatiba ateratzeko, baina beti egon dena izan dira eta daude, milaka borroka, milaka gatazkatxo txiki edo handi, nolabait lurralde antolaketaren inposaketen kontra. Inposaketa jadanik materialak direnean, hau da, porlan totxo bat dagoenean gure lurraldearen gainean. Orduan hor, sekulako borrokak daude, baina denak dira, tokian tokikoak, denak abiatzen dira lurraldetik. Nik horregatik erabiltzen duen nire artikuluan, aspaldiko testo bat, teoriko ipar-amerikar batzuena, orduan maoismoarekin apurtxo bat liluratuta zuden teoriko batzuena, eurek esaten zuten lurraldea versus funtzioa. Hau da, nola egin behar da lurralde antolakuntza esaten zuten hau, funtzioen arabera, funtzio ekonomikoak edo lurraldearen arabera, eurek esaten zuten lurraldea da, gutxi gora bera, lehen Lafontek esan duena, baina apurtxo bat hobetuta, ez da zorua. Zorua, lurra, ez bai da zorua, hori Jabik askotan
tematu zen Borroka horrekin, eta gero badago Iñaki Petxarromanen liburu eder bat, hain zuzen ere horrela titula duen, ez da, lurra zorua bailintzen. Pensamendu funtzionaletatik eta funtzio ekonomikoetatik zoru moduan konsideratzen da lurra, baina ez da zorua, ez da gauzak ipintzeko leku bat. Lurra zeo zer gehiago da, bada nekazaritzarako produkzio faktore bat, baina da bebai memoriaz, kulturaz eta jendearen historiaz kargatutako leku bat. Eta determinatutako edo definitutako leku bat, ez da hori da lurraldea. Eta ni iruditzen zitzaidan polita hori funtzioa versus lurraldea, hain zuzen ere, aipatzen egon naizen Borroka horietatik, bat nahiko polita izan zena, izan zen, hor koordinadora bat egon zen, momentu batean lurraldea izenekoa, ez da? Oda, lurraldea bere karga guzti horrekin, ez da? Orduan, azkenian, hori, nik egin nahi nuen proposamen artikulu honetan da, hain zuzen ere, hori, ordena, lurralde antolakuntza edo lurraren ordena lortu daitekela lurraldetik, jendearengatik eta tokian, tokiko dinamiketatik, eta ez aldrebez funtzioaren ikuspegitik, ez da. Eta horretarako, gero, aipatzen dituen, hortik dauden, elemento soja beste teoriko bat hitz egiten du justizia espazialari buruz, ez da ere dokumentatzen dituenean, batez be estatu batuetan, han komunitatea gainera oso fragmentatuta daude arrazaren arabera bebai, eta arrazaz markatzen du ere eukiko duten estatu ekonomikoa, eta, bueno, bera justizia espazialari buruz hitz egiten du. Ez da, nola eraiki daiteke justizia espaziala? Hori, lurraldetik, jendearengatik, ez da? Horti dago beste proposamen teoriko bat, municipalismo libertario ditzen dena, beste teoriko iparamerikarra, Murray Bookchin, berak hori, azkenean federalismo berri bat planteatzen du, ez da? Baina hau da, hemen askotan ere errebindikatu dena, nolait hori, herria edo udal herria da gure lehenengo zelula, hortik az gaitezen pentsatzen, eta hortik gorantza jo gaitezen, ez da? Claro, benetan, espazio antolatzeko demokrazia parte hartzailearen lana bezaketa oso onak dira hazikera, baina berehala ere mugatzen da, berehala pentsatu behar duzu beste eskala batean, eta beste eskala batean non afektatuta dagoen populazio guztia ezin da fizikoki batu horri buruz eztabaidatzeko, egon behar dira delegatuak, egon behar da gobernantza demokratikoaren antolaketa bat, ez da? Hor oso proposamen interesgarria ere Ipar Amerikan apurtzo bat landu dena eta orain Bolivian eta lantzen ari dena da bioregionalismoa ditzen dena. Hau da, planteatzen da nolabait unitate politikoa izan behar dela batez be ibai arroa. Hau da, hori izan daitekela ekosistema batetik hurbilen dagoen espazio eraiki bat, eta hori izan daitekela ertaineko espazio hori nolabait pentsatzeko, ez da? Hau da, Txakolinaren esparrura berriro bueltatuz, Balmazedan beti eginda Txakolina, baina Baie de Menan, orain Burgoseko Menako baiaran ezin dute egin. Daukate, danak daude kadago arroan, klima berdina daukate, lur berdina, hor dago flusuen espazio bat, ere nolabait naturaren fluso nagusia urarena, segurazki markatzen du apurtzo bat, ze esparrutan gizateriak pensatu aldugun eta antolatu aldugun, ez da? Eta hor, jadanik apurtzo bat bukatzeko, artikulan egiten duen aipamen txiki bat, eta nahiko intuitiboan nire aldetik, baina gero sorpresa hartu dut, historialari importante batek, Joseba Alrezkoenagak horri buruzko liburu bat atera duelako, ni iruditzen zait kezkagarria hemen gaudenon kultura politikoan foru lurraldeekin daukagun mespretxua, ezta? Dinot, azken urte hauetan, hor Patxi Lopezen gobernuan egin zuten halako administrazioa tajutzeko eta oberatzeko zera bat, eta nik kriston sorpresa hartu nuen, baina hor egon zen adibidez Gipuzkoako Batzar Nagusien lehendakaria proposatuz, diputazioak eta ere gehiago Batzar Nagusiak ere
komenigarria dela desagertaraztea. Hau da, ulertzen dut EAren kultura politikoan, EAren kultura politikoan nolabait alde batetik sozialdemokraziatik dator, baina batez be da estizio bat, estizioa benetan beste arrazoi batzuengatik izan zen, baina nolabait arrazoi publiko izan zen territorio historikoen legea, eta ulertzen dut. Segurazki ezker abertzalearen ondino kukuilu ideologikoan pizularregi dauka leninismoak, eta orduan zentralismo demokratikoa. Oso ejemplo ona hauena da udalbiltza. Osea, hemen udalbiltza bi bidar jarri da martxan, eta nire ustez bietan hankasartze berbera egiten ari da. Hau da, batzen gara, zinegotzi guztiak, hemen dago Euskal Herria osoa, aukeratzen da batzorde nazional bat, eta korrer, ja dana eginda dago. Ja dago udalbiltza, eta orain sandinista bezala Dirección Nacional ordene. Hori oso txertatu da ere gure zera politikoan, sandinisten zera hori, ezta? Behin dagoela zuzendaritza nazionala, ja, beste guztia zuzendaritza nazionalak esango digu zer egin. Eta hori, niri iruditzen zait lurralde historikoen kontuak, eta ondino, bueno, lehen egon da Lazagadazter kontu juridikoi buruz egiten, ezta? Baina konstituzio, indarrean dagoen konstituzio espainiarrean daukagun heldulekurik hoberena oraindik da, nolabait zuzenbide foralarekiko dagoen errespetua. Hor daukagu kontzertu ekonomikoa. Abertzaletasunak beti dauka joera pentsatzeko ere urrezko aro baten, ez da? Hemen, nazionalismoaren hasikeran, nolabait, foral aroa deitu izan zena, foru aroa izan zen Sabino Aranaren urrezko aroa. Gero beste momentu batean aurre historian kokatu zen Euskaldunen urrezko aro matriarkatua eta bla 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 eta bla bla. Orain badirudi urrezko aroa izan zela Nafar estatua. Baina, karo, Nafarroko errezuman 1512an ondatzen bada, Bizkaiko Jaurerriak bazeraman 2 mende jadanik gerra egiten zan idut. Kastillarekin eta konponketak egiten nolabaiteko subiranotasun zera batzuk mantentzeko. Orduan, nik ez dut esango hori aro forala berriro urrezko aroa dela, baina nik bai esaten dut, eta hori esaten du Agirrezkoena liburu horretan nolabait, ere Estatu Espainiarra zentralizatzen eta eraikitzen joan zen garaian, estatuen momentu non ikusten den benetan estatuak agartu direla eta estatuak direla aginte mota berria 19. mendia da, oso prozeso 5 mendekoa edo izan daiteke, baina 19. mendean ikusten da, ezta? Agirrezkoenagak asko azpimarratzen du. Momentu horretan, batez be foru diputazioen aldetik eta askotan dauz aldarrikapenak, askotan galtzen dituzte aldarrikapen horiek, baina beti dago nolabait soberautza aldarrikapen bat. Berak esaten du hor nolabait badagoela aurre konstituzio egitate bat edo euskal indarren aldetik, ezta? Niri iruditzen zait hurrengo urteotan horri buruz pentsatu beharko dugula, baina ez bakarrik gainera marrak egiteko, baizekan marra barrutiko flujo horiek pizkanaka antolatzen joateko, pizkanaka suposatzen da egin beharko dela nation building oraindik leku askotan, eta hori eraikuntza nazionala eta eraikuntza estatala egin nahi badabe bai, gaur egun estado modernoa flujoen puntu bat baldin bada, pentsa dezagun horretan eta lasai aurreko marra horiekin, nire ustez hori aurretiaz badauz egiteko gauzak, eta gauza horiek gainera egin behar dira lurralde antolatzen, jendearen nahiak eta flujoak eta antolatzen, eta horrela ere horrek balio du nolabait subirautzan pausoak emateko.